Ikasleen kooperatiben ezarpena. Erkide irakaskuntzan, estatuko zeinbait ikastetxeetan, ikasleen artean kooperatiba jarduera sustatze aldera, ikasle kooperatibak edo eskola kooperatibak lantzen dituzten esperientziaren berri izan genuenean, iazko kurtsoan bazkidetutako kooperatibetan ikasleen kooperatiba horiek sortzea erabaki genuen. Hortaz, interesa agertu zuten kooperatibekin lantalde bat osatu ostean, euren ikasgeletan ikasle kooperatibak pixkanaka ezartzeko lan plan bat egitea proposatu genien. Prozesu osorako, agintzari kooperatibaren laguntza eskaini genien. Ikasle kooperatiben helburua hezkuntza etapa jakin bateko ikasleek kooperatiba bat sortzea da. Hartan kurtsoan zehar lan egitea eta azkenik hura desegitea. Produktuak ekoiztu eta saltzeko sor dezakete enpresa, edo zerbitzuak emateko edo beste jarduerak egiteko. Estrategia metodologiko gisa, lan kooperatiboko esperientziak erabiliko dira. Ikasleek oinarrizko gaitasunak gara ditzaten, ikasten ikastea, elkarlanean lan egiten ikastea eta ekiten ikastea direlarik ardatzak. Aipatutako guztiaren ondorioz, sortu dira lehen ikasleen kooperatibak. Ikasgai berri bat geukan aurrian eta hori prestatzeko erkideen jaso gauen praktika honen adibide batzuk eta beraien artean ikaskidetza bultzatzeko proiektu bat azaldu zozkuen. Eta Banalon erakundearen bitartez, gure ikasliekin kooperatiba bat benetan sortu eta benetan produktua komerzializatzeko aukera aztertu gaben. Kooperatiba zanez gure identitate ezaugarriekin bat etorren, modu kooperatiboan lan egiteko aukera ematen zozkun eta aurrera egin gauen. Egia da, ideia sortu zela aurreko ikasturtean, erkide irakaskuntzatik Bartzelonara egin genuen bidaiatikan. Bidai horretan, hainbat ikastetxeetan ikasle kooperatibak martxan zituztela ikusi genuen, eta egia da oso ideia interesgarria eta egingarria iruditu zitzaigula. Eta, ideia hori buruan hartuta, urtengo ikasturtean ekonomia eta ekintzailetasuna gaia jarri genuen hautagai DBH lauko ikasleentzat, eta ikasgai horren barruan ikasle kooperatibak sortu genituen. Zergatik zehazki, iruditzen zitzaigun bai ekintzailetasuna, bai ikasleen sormena, talde lana, beste hainbat konpetentzi zeharka lantzen zirenak ere, konpetentzi matematikakoak, jende aurrean hitz egitekoak, taldean lan egiteko konpetentziak, guzti horiek lantzen zirela, eta horixe izan zen erabaki nagusia. Alde batetikan eremu profesionaleko eta eremu sozialeko kompetentziak lantzea baimentzen digu guzti honek. Hau da, eremu profesionalean da ikasleak lan munduan topatuko dian edo beharko dituzten kompetentziak lantzeko aukera ematen digu, eta beste batetikan gizartean bizitzeko behar ditugun kompetentziak ere garatzeko aukera ematen digu guzti honek. Bestetik ikasleek ezagutzen dutela zer den kooperatiba bat, hasieratik eta bukaeraraino, estatutuak zelan egiten diren, horrek ekartzen dituela eskubideak eta bete beharrak, errespetatzeko beharra batzar bat egitea, batzar bat deitzea, orduan guk lekuko bat eman diegu eurei. Azkenean kooperatiba baten ikasten dute eta kooperatiba bat zer den badakite. Lehen kooperatiba hitza apur bat hitzutza zen, ez? Aukera eman ziguten lau ikasgaien artean aukeratzeko, eta 3 ja ikusita genezkan, eta ekonomia ez. Orduan probatzeko ekonomia sartu nintzen, eta guain supustoa gaude. Etorkizunerako baliak horretxe dela kontzepziatu, eta gustora ikasi du, eta gure etorkizunean uste dut asko erabilikula enpresa bat eraikia horretan da horretan. Gu osasun arloko ikasle gehalako, eta osasun arlon dena oso ikasia da hoia. Eta orduan zaila ikuste genuen osasun arloko zehose hobetzea. Eta orduan pazientearen arretan zentratu ginen, eta pazientearen arretan elikagaien. Modu asko daudelako gaur egun jateko, eta orduan hoiei aukera emateko, lanian balin badago eta ez balin bakate denbora o zer gauza, handikan hartu dezaketen janaria. Adibidez, vegetarianok o zeliakok
7 menu daude, eta horientzate bai, guk menuak egingo genituzke, edo alergikoentzat ere, 7 menu. Eta menu horiek aurrera eramateko, elikagai ekologikoak hartuko genituzke, hemen inguruko baserretatik eta euskal produktuetatik. Lantalde bat gara, eta lanak den arte manatze dugu, eta erabakik hartu behar danianen ere baita. Abiez, ze produktu erosi, ze prezioetan saldu, eta dena. Noin dela 2 urte gelditu ginen debatzosua, adosteko zeintzuk izango ziren arauak eta zelan antolatuko ginen. Eta horrekin batera, bakoitzak zer rol hartuko eban klasia, gela hau antolatzerako orduan. Nor izango zen idazkaria, nork koordinatzen dauena dana eta nork erungo dauzen egunera gauzak. Gure taldiak eduki dago azkenian 3 zati desberdino intu, eta lehenengo taldia izan da produktuan informazioa eta topaiten ibiliana kataloguan sartzeko produktu horreik. Eta ere ondia beste 2 talde izan diala batzuk ibilidia katalogua sortzen, eta beste taldi izan da ibiliana gehixen bat gure kooperatiban web orrialdia eta sortzen. Gehoia beste herritako ikastolaikin harremanetan jarri eta produktuan salmentia bideraketako. Orokorrean taldetan lan egiten oso gustora ibili gara eta ondo pentsatzen xaku, alde batetik bata bestieri lagundu garelako eta holatara du kooperatibia aurrera, eta beste alde batetik etorkizunerako baliagarria dela pentsatzen xaku. Lan taldea positiboki baloratzen dugu esperientzia ona izan dalako, eta naiz eta jende asko izan pentsamendu eta izaera ezberdineko pertsonekin lana egiteko aukera oso ona da, eta naiz eta iritzi ezberdinak eduki azken finean adostasun batera iritsi garela ikusi dugu, eta hori oso ondo da. Eman diguela aukera zerotik hasteko, azken baten, eta naiz da irakasle laguntzak dauki, taldekidekin eta ondo konpontzen eta hitz egiten eta hola, lortu dugu guain gauden tokia iristea. Eta eman diguen aukera hori izan dela osona ikasteko eta nola 15-16 urtekin ikasteko nola kooperatibo bat utxetik. Bai, azkenian lan hau edo proiektua aurrera eramateko iniziatiba guk edukin genuen, eta guk konturatu lan bat aurrera eramateko edo proiektu bat aurrera eramateko lana dauela barrutik ez dela esan eta jazta eta errealitatea hobeto ikusten bai lagundu dozkuta. Azkenin kooperatiba ezagutzeko eta zer dan jakiteko bai lagundu dozku. Bai, ez da ez izan benetako kooperatiba batek eduki izan dauen arazo, fakturak enbiarra, eskaerakin, edo beste olako gauza asko inbiar izan dugu bebaia, eta beste du baietz asko lagundu oskula eta asko hurbildu garela ekintza eta mundu hau zedan geixo ezauketara. Egizan proiektu hasi aurretik ez genekien zertzen kooperatiba bat, eta guain askok proiektu hain ondoren enpresa bat sortzeko eta kudeatzeko gai ikusten gara. Esperientzia hau interesgarria baderitzozue, jakina urtengo ikasturtean ere ikasleen kooperatiba horiek sortzeko prozesuan erkide irakaskuntzako laguntza izango duzuela.